Orain dela 15 egun sartu zen hegazti gripea Loitzune Oiergira eta beti aintzina etxaldea zen Kabalak bizirik zituen azken askuntza momentu horretan. Orain arte ateak sano ziren, baina eren egun beste test bat egin zieten albaitariek eta egun bukaerarako iritsi zitzaien emaitza. Hegazti gripearen proban positibo eman zuten. Administrazioko zerbitzuak atzo eguerdian joan ziren etxaldera ateak hiltzera. Euskal Laborarien sindikatuak ez zuen hiltzea oztopatu, baina 150 bat pertsona bildu ziren laborariei babesa erakusteko. Bihar gainera manifestaldia egingo dute Donapaleun arratsaldeko ordu bietan, Ahate, Oio eta Oiarrazle guztiak sostengatzeko, kanpoko hazkuntzaren autua egin dutenen eta baita talde handienen agindupeko diren laborari guztiak sostengatzeko ere. Arratsaldeon guztioi, Euskal Herrira iritsi da dagoeneko hegazti gripea urten ere, Loitzune Oiergin kasuak atzeman dituzte esan bezala 3 etxaldetan, eta horren eraginak pairatu dituzte Julen Perez eta Sabrina Larzabalek hazitako hegaztiek ere. Asteazkenean Ahateek positibo eman zuten hegazti gripearen birusari loturik, hori hala, orotara beti aintzina etxaldeko 1.200 ate hil dituzte, 1.000 euro inguruko kaltea sortuz. Etxaldeko nagusiek baina ez dute kalte ordainik jasoko. Julen Perezekin hitz egin dugu, entzun dezagun beraz jarraian. Eskolegian urte guziz laborantza gure etxeko izlean laborantza moldea irriskuan da, geroz eta gehiago. Sustut Ahate sailuntan, plantan emana den legedia ez baita gure irriskoen araberakoa, eta hori gaztigatzen dugu. Eta horrean urte guziz, dardarkari giraz, eta ez baitakigu gripa sekulan gure txaldetatik urbiltzen balimada gure Kabalak oro hildezazkete. Ostiraleko lerro buruekin jarraiki Usansoloren desanexioari buruz herri galdeketa egitea onartu du Galdakaoko udalak osoko bilkura egin dute ostegun arratsalde honetan Galdakaon eta bertan Usansoloren desanexio prozesua ahalbidetzeko beste urrats bat egin dute. Herri galdeketa egitea onartu dute eta horrekin batera bereizketak eragingo lituzken ondorioak aztertzen dituen udalaren batzorde mistoak egin zuen memoriari ere onespena eman diote. Udal gobernua osatzen duten Euskal Herria Bildu, Usansolo herria, auzoak eta Podemosekuren 12 ordezkariren botoekin onartu dira 2 puntuak. PSek eta adiskripziorik ez duen zinegotziak aurka bozkatu dute, eta EAJaren 6 ordezkariak abstenitu egin dira. Honekin, Galdakoko udalak bukatuzat eman du Usansoloren desanexio prozesuaren tramitazioa eta hemendik aurrera Bizkaiko Aldundiaren esku geratuko da. Memoria jasotzen duen txostena Aldundiari igorriko dio udalak eta Diputazioaren zerbitzu juridikoek txosten proposamen bat egin beharko dute, gero batzar nagusietara igorriko duten eta haiek izango dute azken hitza. Osoko bilkurak onartu duen herri galdeketa martxoaren amaieran egingo dute, 20an edo 27an, baina oraindik data zehaztu gabe dago. Kontsulta ez da loteslea izango, baina udal gobernuak herritarren iritzia jakin nahi du eta haien onarpenik gabe desanexioa ez dutela gauzatuko adierazi du. Ordea, Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian izurriari aurre egiteko neurrien bueltako asmoak ezagutu ondotik gaur iritsiko dira arratsaldez Eusko Jaurlaritzaren erabakiak. Izan ere labi bildu aurreko egunetan zalantza nagusietako bat izan da, ea zer gertatuko zen COVID ziurtagiriarekin. Eusko Jaurlaritzak argitu du zer bidetik jo nahi duen, baina ziurtagiriaren derrigortasuna otsailaren 13 arte luzatzea eskatuko dio Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiari. Gainera orain arteko eremuetan ez ezik, beste establezimendu batzuetan ere dokumentua eskatzea nahi du. Hain zuzen ere hoteletan, turismo ostatuetan eta joko aretoetan baimenik eman ezean, COVID ziurtagiria urtarriaren 31 arte egongo da indarrean. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan abenduaren 4 dago indarrean ziurtagiria. Hasieran, gaueko aisialdiko zenbait establezimendutan eta 50 leku baino gehiago dituzten jatetxetan eskatu behar zuten. Abenduaren 15etik ordea, eremu itxi gehienetan sartzeko aurkeztu behar da dokumentua, besteak beste, tabernetan, jatetxetan, kiroldegietan, zinema aretoetan eta kultur jarduerak egiteko gainerako lekuetan.
Nazioartera begira ordea, Errusia hasi da aztertzen Ameriketako Estatu Batuek eta NATOk ondutako proposamena egindako segurtasun eskarei erantzunez, eta Kremlinek uste du ez daudela baikortasunerako arrazoi askorik horri erreparatuta. Nola nahi ere, Moskuk uste du elkarrizketarako perspektibak badaudela, hori bai iruditzen zaio, Washingtonek eta aliantza militarrak modu argi batean adierazi zutela, herenegun Errusiaren eskaera nagusiak baztertzen dituztela. Horietako bi dira NATOren edatzea geldiaraztea Europa ekialdean eta Ukraina NATOko kide bihurtzeko aukera baztertzea. Baina aliantzako bidazkari nagusiak prentsaren aurrean jakinarazi zuen Vladimir Putin Errusiako presidenteari idatziz adierazi diotela ez batari, ez besteari ez diotela uko egingo. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko berriz, kultura, Bizkaiko Foru Aldundiak 2022an kultura eta ondare intereseko museo, areto eta enklabeetan garatuko den jarduera egitaraua aurkeztu du. Hor eskaintza zabala eta askotarikoa izango dela nabarmendu du Lorea Bilbao Ibarra kultura diputatuak. Programa erakargarria izango da, askotarikoa izango da, publiko guztientzat eta Bizkaia osoan zehar, danok izango dugu gure espazioa aurkitu eta ikasteko aukera, modu beti atsegin eta entretenigarrian. Lerroburuak horrela iritsi da eguneko argazkeri heltzeko unea, Euskal Herrira iritsi da hegazti gripea aurten ere, Loitzune Oiergein kasuak antzeman dituzte 3 etxaldetan, eta horren eraginak pairatu dituzte Julen Perez eta Sabrina Larzabalek. Udane Arbeok elkarrizketatu du Perez hain zuzen ere. Euskal Herrira iritsi da hegazti gripea aurten ere. Loitzune Oiergin kasuak atzeman dituzte 3 etxaldetan eta horren eraginak pairatu dituzte Julen Perez eta Sabrina Larzabalek hazitako hegaztiek ere. Asteazkenean ahateek positibo eman zuten hegazti griparen birusari loturik. Hegazti gripak beste indar bat hartu du eta beste hedatzeko azkartasun bat laborantza saila intentsifikatuz joan delarik. Eta azken 25 urteetan eta beriziki azken 10 urteetan kabala kopurua ere haundituz joan da. Loitzuneko herrian gira 6 laborari ahateklean ari girelak, dira 5 etxalde sail industrialarik lanean ari direnak, eta gu bakarra gira etxalde autartzikoak, etxe ekoizleak, nahi du ezan guk ahatetipiak egun batean hartzen ditugula, 3 hilabete eta erdiz gure etxen hazten ditugula, gure etxen badugu eremu pixka bat, beraz, hartuak, soja, tritikalak, babak, denak etxetik egiten ditugu gure kabalak bazkatzeko. Gure etxen ahatiak gizentzen ditugu, galkatzen ditugu, zebar, los patos. Gure etxen ahatiak hiltzen ditugu, hiltegi bat baitugu, eta gure etxen dena susenki saltzen dugu, transformatzen eta saltzen. Beraz, gure bezalako etxaldea bakarra da Loitzunen. Azle askorek diotenez, sail industrialak dira hein handi batean gripe honen errudun. Izan ere, sail industrialeko Garraioek garri dute gripa etxalde batetik beste batetarat. Eta gu, ordean estatuak beharrezko den legedia plantan eman du, eta legedia horrek erraiten du, etxalde bat kutsatua delarik, 3 kilometrotan diren ahate guziak hil behar direla. Hain justu batzu hil zituzten beti aintzina etxaldeko 1100 ahate. Horrek kalte handiak eragin ditu. Gure ekoizpenaren erdia galdu dugu, atzo 1.000 ahate hil dituzte, guretako kasik 100.000 euro dira. Beraz, pentsa, kalteak ikaragarriak dira. Bestaldetik azeleragailuan zapaldu du abiadura handiko trenak Gasteizen sartzeko proiektuak, bai bederen agintarien adierazpenei erreparatuz gero. Lurperatzari buruzko iragarpenak bata bestaren atzetik etorri dira azken asteotan. EAJak abenduan iragarri zuen Espainiako gobernuarekin akordioa lortu zuela abiadura handiko trena Bilbora eta Gasteizera lur azpitik sartzeko eta lan horien kudeak eta Eusko Jaurlaritzaren esku uzteko. Eta Gorka Hurtaran Gasteizko alkateak berriki jakinarazi du, aurki lizitatuko dituztela Gasteizko sarbiderako proiektuaren obrak. Agintarien adierazpen triunfalistetatik harago,
Argi ilun ugari ditu lurperatze proiektuak instituzioen artean ikamika politiko franko piztu dituzte, trenaren ibilbideak gain kostuek, kudeaketak eta obren epeetan, izandako atzerapenek eta Gasteizko bizilagunen artean berriz, errezelo eta kezka ugari sortu dira baita. Abiadura handiko trenaren egungo lurperatze proiektuak zehazten du, trena irira sartzeko 14 kilometroko obrak egingo direla, horietetik 3,6 kilometro lur azpitik. Trenbidearen lurperatzea beraz ez da erabatekoa izango. Hiriaren erdialdetik lur azpitik joango da, eta lur gainetik Salburuan eta Zabalgana auzoetan 2010ean onetsitako proiektuak ordea, 6,8 kilometro aurre ikusten zituen lurpetik, auzo berriak barne harturik. Hain justu, trenbidea lurperatzeko lanetan auzo horiek kanpoan uzteak kezka piztu du bizilagun askoren artean, eta Gasteiz Batu plataformaren barruan antolatu dira, egungo proiektua geldiarazteko eskatzeko. 11.000 eta 400 alegazio aurkeztuak dituzte, Espainiako gobernu ordezkaritzan besteak beste eskatzeko, ez dadila onartu proiektuaren ingurumen inpaktuaren azterketa. Bada ingurumen inpaktu ez Europako Parlamentuko eskaera batzordeak informazio gehiago eskatu die Eusko Jaurlaritzari eta Europako batzordari 2020ko Zaldibarko zabortegiaren hondamendiari buruz. Lehenago ordea herritar batek eskatua zuen iker dezatela, ea gertakari horretan arau austerik egin zen hondakinen kudeaketari eta zabortegiei buruzko Europako legediari dagokionez. Hondamendian Alberto Sololuze eta Joaquim Beltran zabortegiko bi langile ziren Luizeren ondorioz. Salaketa jarri zuten elkarteek uste dute, hondakinen kudeaketari buruzko Europako araudiak urratu zituztela. Adierazi dutenez, orain, eurodiputatuen eta Europako batzordearen esku dago, kasuaren inguruko informazio osagarria eta eguneratua ematea aurrerantzean ere. Horrez gain atzo goizean deklaratu beharra izan zuten Lazkaoko Aroztegiko proiektuaren kontrako desobedientzia ekinaldietan parte hartzagaitik akusatutako 6 herritarrek Nafarroako auzitegian. Aroztak herri plataformaren arabera ustezko derrigortze delitua egozten diete akusatuei. Deklaratzera sartu aurretik dozenaka herritarrek protesta egin zuten Iruñeko epaitegiaren parean. Herri baten borondatea ezin dela epaitu salatu zuten hain zuzen ere iazko apirilaren 8ean hasi ziren Aroztegian hirigintza proiektua eraikitzeko obrak Palacio de Aroztegia enpresaren aginduz atik 11 egunez egindako kanpaldiaren bidez lanak geldiaraztea lortu zuen proiektuaren kontrako ekintzaile talde batek. Protesta hartan parte hartzaitik deitu dituzte deklaratzera. Ostera aurreko astean monopolia estreinatu zuten Bizkaiko uraren kudeaketa kontrolatzeko trama jorratzen duen lehen kazetaritza dokumentala dena. Ricardo Gamazta kazetariak zuzenduta Bilbao Bizkaia ur partzuergoak uraren monopolioa sortzeko enpresa pribatuekin egindako eragiketen nondik norakoak kritikatzen ditu. Eta izan ere horren inguruan aritzeko gurean izan da gakoak saioan Ales Marañon Bizkaiko ur publikoaren izenean. Ricardo Gamaza oso kazetari ezaguna da, batez ere ingurumen gaietan eta oso aritua eta hainbat dokumental egin izan ditu. Eta azken aldian ari da batez ere uraren privatizaziorako Estatu espainolean ematen ari diren mugimendu ezberdinak aztertzen eta dokumental batzuen bidez hori azaleratzen eta sozializatzen, ez? Eta orduan, dokumental honetan tokatu zaigu Bizkaiari, bai? Bizkaian ere, ur publikoa plataforma 2019an sortu genuen, batez ere, eskatuta geundelako, gure herrialde honetan, Bizkaian ura kudeatzen ari zen eragatik edo norabideagatik batez ere. Gauzak horrela bada guztion hautan den beste gai bat 6 egun falta dira otsailaren 3 arte Espainiako Kongresuak lan erreformaren dekretua baliozkotu edo atzera botako duen egunera arte Euskal Herria Bilduk, Ezkerra Republikanak, BNGak eta KUPek garbi utzi dute ez dutela lan erreforma babestuko eta bestaldetik EAJak ere berretsi egin du ezezkoa emango diola erreformari, itunen
prebalentzia aldatzen ez bada behintzat. Alderdi eztain gainera Euskal Gehiengo Sindikala ere erreformaren kontra agertu da, eta erreforma honi ez lelopean igandean manifestazioak egingo dituzte sindikatuek Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Astebete baino gutxiago falta da Espainiako Kongresuan lan erreformaren proposamena bozkatzeko. Otsailaren 3 izango da. Alderdiak haien kokapena zehazten ari dira eta Madrilgo gobernuko enplegu sailburua itxaropentsu dago. Y desde luego voy a trabajar para que exista acuerdo. ¿Es posible el acuerdo? Sí que es posible. EH Bilduk, Esquerra Republikanak, BNGak eta KUPek agerraldi bateratua egin dute Espainiako Kongresuan eta argi utzi dute ez diotela baiezko bozkarik emango Pedro Sánchezen gobernuari lan erreforma aurrera ateratzeko. Ez behintzat aldaketarik egon ezean. Nosotros estamos en el no, lo hemos dicho, estamos en el no, porque creemos que esto tiene que cambiar. Ez da ezezko biribila eta aldaketak negoziatzeko prest daude alderdi horiek, erabateko zintzotasunez. EAJak ere berretsi du ezezkoa emango diola erreformari, itunen prebalentzia aldatzen ez bada, eta nabarmendu du erkidegoetako sektore itunek nagusitasuna izan behar dutela estatukoen aurrean. Dar prioridad a los convenios autonómicos, a los acuerdos que haya en las comunidades autónomas, era para nosotros un requisito indispensable. Euskal Gehiengo Sindikalak Madrilgo elkarrizketa sozialerako mailan lortutako akordioa kritikatu du. Ez dituelako bertan bera usten aurreko lan erreformarekin langileentzat ezarritako neurri kaltegarriak. Erreforma osoki indargabetzeko konpromisoa eskatzeko gainera, sindikatuek bilera erronda hasi dute EH Bildu, EAJ eta Podemos aldugu alderdiekin. Izan ere, elaren ustez, akordioak 2012ko PPren erreforma behin betiko indargabetzeko esperantza lurperatzen du. Eta guretzat larriena dela, 2012ko lan erreforma hori behin betiko indargabetzeko esperantzak ere lurperatu egiten ditu lan erreforma horrek, eta horregatik iruditzen zaigu hori aldatzea beste biderik ez dago. Labek edukia ez ezik prozedura ere salatu du. Elkarrizketa sozialerako mailan euskal langileak ez baitaude ordezkatuta. Euskal langileen ordezkaritzaren zatirik handiena, gehiengo sindikala, lan erreforma honen kontra dago. Eta beraz, edukia salatzarekin batera ere prozedura salatu egiten dugu. Horiek horrela, ELA, LAB, ESK, Steilas, Hiru eta Etzalde sindikatuek mobilizazio bateratuak antolatu dituzte lan erreformaren aurka urtarrilaren 30erako. Bitartean, negoziazioan parte hartu duten sindikatuek, hots, Comisiones Obreras eta UGTek, alderdiei aldegin diete erreforma babesteko. Gainera, ostegunean Bilbon egindako prentzaurrekoan, UGTek azaldu zuen ez ziola zentzua ikusten igandeko deialdiari, eta propaganda sindikalistatzat jo zuen. A mí la verdad es que me cuesta mucho entender cómo es posible que se hayan convocado manifestaciones contra esta reforma. No le doy crédito. Hala, greba orokorrik ez, baina Euskal Herriko hiriburuetan manifestazioak deitu ditu Euskal Gehiengo Sindikalak. Bada Gasteizera goaz bertan baita esti lankidea gaur diak antolatutako jardunaldian, lehendakariak pandemiaren 2 urteko balorazioa izan du izpide 2022ko erronkei buruz ere aritu da. Zer da Eusko Jaurlaritzako lehendakariak esan duena esti? Inigo Urkullu lehendakaria Deia egunkariak antolatutako 2022 Euskadiko erronkak etorkizuna eraiki pandemiaren 2 urteren ostean jardunaldian islari aritu da. Bertan, 2 urte hauetan pandemia garaian zerbitzu publikoak bermatzeko eta horrekin batera ekonomia eraldatuz lan aukera berriak sortzeko erakundeek eta gizarteak egin duten ahaleginaren balorazioa egin du. Gainera, 2022ko 5 erronka nabarmendu ditu, batetik pandemian zehar galdutako barne produktu gordin guztia berreskuratzea, bestetik enplegua sortzen jarraitzea, 3. erronka moduan hidrogenoaren korridorearen proiektua garatzea, bestetik Euskadi desberdintasun sozial txikiena duten Europako 6 herrialdeen artean kokatzea, eta azkenik 3 trantsizio globaletan aurrera egitea, alegia energetikoa, teknologikoa eta soziala. Era berean, beste konpromiso batzuk ere hartu dituela adierazi du bereziki hezkuntza eta osasungintzarekin lotutakoak. Konpromisoa da osasun eta hezkuntza zerbitzu publikoa finkatzea eta indartzea eta euskal gizartearen gizagarapenean laguntzen duten gizarte eta kultura politika guztiak bermatzea, bizikidetza finkatzeko,
justizia eta segurtasuna defendatzeko, eta giza eskubideak eta horien gauzatze eraginkorra defendatzeko egoera eta herrialde guztietan. Gainera gaur labi biltzekoa da arratsaldean batzarrean COVID ziurtagiriari eta neurri murriztaileen COVID ziurtagiria eta neurri murriztaileen inguruko erabakiak hartuko dituzte, bada beste berririk. Gaur amaitzekoak ziren abenduko neurri murriztatzaileak eta gaur bertan izango da labiren bilera. Lehendakariak aurreratu duenez, hasiko naiz berriro. Gaur amaitzekoak ziren abenduan ezarritako neurri murriztaileak eta gaur bertan izango da labiren bilera. Lehendakariak aurreratu duenez, neurri murriztailei eutsiko diete eta hori izan baita labi teknikoak eman duen gomendioa. Horrez gain, COVID ziurtagiriaz ere arituko dira, izan ere Eusko Jaurlaritzak derrigortasuna mantendu nahi du gutxienez otsailaren 13 arte eta horretarako baimena eskatuko dio Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nazionalari. Ziurtagiria espazio gehiagotara zabaldu nahi dute, besteak beste turismoaren sektorera eta joko aretoetara. Nafarroaren aldetik, COVID ziurtagiria aurkezteko derrigortasunari eutsiko dio Maria Txibiteren gobernuak eta Ipar Euskal Herrian are zorrotzago jokatuko dute. Orain arte txertaketaz gain nahikoa zen test negatibo bat erakustearekin, baina astelehenetik indarrean da txertaketa ziurtagiria. Donostian izan da Hamaika Telebista jendearen ahotsa jasotzen ziurtagiria eta pandemiaren kudeaketa hizpide. COVID ziurtagiria koronavirusari aurre egiteko egun indarrean den neurri murriztaile esanguratsuenetako bat da. Sozialki asko eragiten ari den neurria da eta horren aurrean hainbat mobilizazio egin dira asteotan ziurtagiriaren aurka, baita derrigorrezko txertatzen aurka ere. Ziurtagiria hizpide Donostian izan gara herritarren ahotsa jasotzen. Bai. Ez hiru txerto esatuta eta ematei bai. Zati, un poco desmadre, normala da, gazte danok izan gira eta gure bestalden gara eta baina bai, ondo irutetzen. Ez zain bat ere beharrezkoa da egokia iruditzen pasaportearen zera. Nik badet eta txartuak hartu ditut eta bete ditut txintxo esan dako. Ez nahi zain gaiztoa, pandemian zehar hiritarrok oso gaiztoak izan gara dirudienez, baina bete ditut, nahi berez ez zaite, bat ere egokia edo zuzena iruditzen. Yo no estoy conforme con el pasaporte COVID. Yo estoy vacunada, pero pues pienso que el tema de vacunarse es una opción de cada uno. Agintariek pandemiaren kudeaketa egokia izan duten ere galdetu diegu. Oro har etzaile zuzena iruditu. Ez, netako gaizkia ira. Eta gaina hauain, lehenengo gabonak eta orduan festarako irekitzen, jentea juntarazi egiten. Eta gero ja, pasatzen denean pixka bat, oain berriro leizte hasiko dira astezentutarako prestatzen. Pues ez dakit. Si te das cuenta, cada vez cambian las cosas. Hoy te dicen que es azul y mañana te dicen que es negro. No puedes saber, porque parece que están jugando con nosotros. Suposatzen ez dela bat ere erreza olako histori bat kudeatzea ere, ez? Saltoka ibili dirala, nik behintzate zera hori daukat, impresio hori daukat, ez? Ezin asmaturik eta zuzena ez da izan, zuzena. Agian gerora esan daiteke hori, ez da aurrez zertu ziteken edo, ez? Baina ona ez da izan. Es que al final te mareas un poco, porque hoy es una cosa, mañana es otra, y yo creo que además esto como ha sido para todo el mundo pues algo totalmente imprevisto, creo que ni ellos saben cómo hay que funcionar y nosotros menos, o sea que... Gainera, osasun langileek kolokan jarri dute arloko kudeaketa azken hilabeteotan hainbat protesta egin dituzte eta herritarren ahots ere jaso dugu Hamaikan, ez da, Esti? Azken hilabeteetan hainbat izan dira osasungintzako beharginek egin dituzten protestak, esate baterako aurreko asteburuan lehen arretako langileak mobilizatu ziren. Pandemiaren aurreko egiturazko gabeziek Osakidetzaren lehen mailako arretan kolapso egoera eragin dutela aldarrikatu zuten eta osasun publikoa eta bereziki lehen arreta lehen estera eta indartzera bideratutako estrategia bat exigituko diote Eusko Jaurlaritzari.
Hain zuzen, pandemia honen erdian osasun sistemak goia jo du eta horren adibide argia da besteak beste hainbat ebakuntza bertan bera gelditu behar izana edota langile falta sumatzen dela. Ikus dezagun honen inguruan herritarrek ze iristen duten. Osasun sistema publikoa arrakala baten erdian aurkitu da pandemiaren eraginagatik. Beste batzuek diote agintarien utzikeriak eraman duela gainbeherara. Susana Martin lehen mailako arretako zuzendariaren esanetan 198 familia mediku eta pediatra falta dira. Arazoa hemen da plaza horiek betetzeko modurik ez dagoela, ez baitago profesionalik horiek betetzeko. Egoera horren aurrean herritarrak dira lehen kaltetuak. Zein iritzi izango dute? Nahiko gaizki da. Ni daukete, enfermera daukete kuadriako eta bere honen, gorraino. Baina hori Eusko Jaurlaritza pintxa bat zen. Hainbeste diru gastatu tren de alta velocidad eta metrotan, beste gauzatan ez dut diruik eta hor notatzea. La gente de Osakidetza, la verdad es que está agotada. Es que yo también he trabajado en el medio y les entiendo un montón, vamos. Y luego la gente, los de fuera, los pacientes, estamos muy estresados. Udazkenean, 4.000 osasun langile botari dituzten kanpora. Hori nola ulertzen da. Eta gero orain falta dago, eta orain dago dana kolasatuta. Eske jentea zein behar dugu. Etxien galditu, etxien sartuta. Eta gehonekin testak eta gauza guztiak eta hori, oso gaizki. Y luego, claro, tengo yo muchos problemas físicos y mucho esto, estoy esperando a que me hagan una resonancia del ojo. Se supone que el día 3 de septiembre la tenía que tener hecha y todavía no tengo ni idea de cuándo me la van a hacer. Que ahora que estamos un poco mejor, se supone, ahora peor. Porque te estoy hablando, cuando empezó la pandemia, a mí me daban presenciales, ahora no. Airea bideratzen pribatasuena, baina jente ezin duena ezingo du. Osasun publikoa izan behar du, ez? Jende guztiarentzako. Azken finean, gaizki edo gaixorik edo zeran aurkitzen denak, non zagite, non baite jo behar eta hori gertatzen ari da zoritxarrez bai. Nik uste dut, hemen metroak eta abiadura handiko trenak eta gainontzekoetan inbertitzen den bezala, inbertituko balitz hezkuntzan edo eta osasunean beste zerbait izango litzakera iruditzen zait. Ez dut uste, nik uste ez dela beharrein bat inbertitzen. Orduan horrek, guzti horrek ondorioak. Bai, erizain faltan. Bai. Eguneko gaiak horrela landuak geratzen direlarik, iritsi gara albisteiaren bukaerara besterik ez. Gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean goputzi duenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eusatarian ondo izan eta bihar arte. Thank you.